Bueno, 23 urteko mutia naz, eta txikitatik pelotan ibilitakoa, bai hasieran futbolean eta eskirologian bai ibili izanaz, baina betianik pelotan, eta gero ja edade batetik aurrera bakarrik pelotan, eta 23 urte oskotoin eta hortan jarraitzen dugu. Zer moduz doia urtia, 2024a? Ze, klaro, urtia ez dakit, iraietik iraiera, 2024a, zer moduz? Ondo, Espainiako txapelketakin hasi ginen urtarrila hasieran, eta ja aurrera doia txapelketa, luzia da, baina, bueno, egia esan txapelketa ona gabizela egiten eta oso ondo. Arrasatearra zaitugu, baina Solaluzeko pelota taldeko kidea zara. Hortaz, Espainiako txapelketan diatuzu Solaluzeko ordezkari moduan. Ez, hemen pelotan itzen da desberdin. Solaluzekin konpetitzen dugu Euskadi mailan, eta gero Espainiako federazioakin konpetitzen da Espainiako txapelketan. Orduan ni nabil Burgoseko taldeak fitxauta eta jokatzen dut Burgoseko ordezkari bezala. Eta ze maila dau, hemendik kanpora pelota munduan? Maila dau oso ona, igual Espainiako txapelketa da maila altuena dauen txapelketa. Baina jokatzen dugu gehien bat hemengokoak eta Riojakoak. Gero bai Burgos eta Salamanca eta Holan Sorian eta badase batzuk jokatzen dagoenak, baina ez gure mailan. Espainiako txapelketak zer dinamika eukitzen dau? Jokatzen da mano-mano eta binaka, eta klubeka, eta da denak denen kontrako txapelketa bat, eta kasu honetan Gazberati talde 8 partido, eta gero bukaerako izaten da finala lehenengoko bi kluben artean, eta gero goten da Errege Kopa, dala ja horre individualak alde batetik eta parejako bestetik. Eta zer moduz doia momentuz, hasi besterik ez da baina, apurtxo bat? Ondo, momentuz bi jardunaldi jokatu dugu, beste bat deskansu dugu dagoen, eta bitik bi irabazi dugu binaka, eta mano-manoan ez dugu duki sorterik, eta hendikan ez dugu irabazi, baina, bueno. Igazko, 2024a hasi besterik ez da baina atzera begira ipinitea 2023a oso ona izan zen, ez da? Bukatu oso ondo izeben, Zaldibarren, Abanka DV, Antxon Pebet, zangura dut, ez dakit konsagrazio urti izan zen, baina oso ona bentze bai. Bai, igual emaitzan aldetik igual onena edo onenetarikoa ez. Bai, oso gustura aurkitu nintzen jokun maiaz, bai kainera arte eta gero bai udaratik abendura arte bai, eta lortutako emaitzekin pozik. Ze importantiak dira, ez da? Epatu ditugu Zaldibarkua, baina eta Abanka DV amateur mailako pilotari zentzako, ez dakit, erakusleio importantiak dira, ez? Zeuen burua, eskaparatean ipintzeko. Bai, die torneuak nivel altuak eta izena daukiena, jende asko guten dena ikusten, eta horregotea finalak eta jokatzen egia esan oso pozgarria da. Ze zure urtia, amateurrenak kasu honetan, urtarrietik abendura luzatzen da? Bai, eske pelotan da pixka desberdina, ez? Ez dugu oporraldirik esaten dana. Azkenien torneuak izaten dira iraietik igual ekainera eta gero udaran batzuk bai egoten dira, eta gero udaraldian egoten dira gehiago exhibizioak, amistosuak jokatzen dira herrietan, festetan. Bai hemen Euskal Herrian, eta gero bai Espainia mailan Burgosen, Sorian, Segovian eta hola. 2024 honetan, Espainiako txapelketez aparte, lehen komente doztazu, Bergarako lautartikoa datorrela. Distantzia horretan zer moduz? Bueno, da desberdina binakakin konparauta ez. Guk gehien jokatzen dugu binaka eta holako lauterikoak ez dira izaten torneo asko. Da modalidade polita eta bebai gogorra. Eta emaitzaletik igual binaka lortzen dute biak, baina aurten gogoekin hartu dut lauterdiko hori eta nola joeten den. Ze, klaro, zure moko pelotari binaka ohituta bereziki zara pelotari haundixa, altua, eta lautardixak distantzia hori ez, berak zaten dau. Ez dakit horre zaugarrixak, askartasuna, hankak. Bai, movimentu azkarra okigal eta tantuak ez dira hain luzeak izaten.
Eta giezan joko azkar horretan moldatzen ezela ondo nik erasora juitea gustatzen jat, eta gero bai igual basak errestuek eta die golpe batzuk ez dugunak lantzen pinaka jokatzen dugunean, eta hor bai egoten da igual okotela desbentaja hori, o bueno, behintzat ez dara nire alderi fuertiena, baina bueno, ondo du bai. Eta banaka? Distantzia luzian, normalian? Banaka bai jokatzen da lauterean, baina gutxiago indikan. Bai dago Espainiakoa, baina kasu honetan nire tokatzegat binaka jokatzia, eta gero badagoelan torneoren bat suelto, baina apenas ez da jokatzen. Ze da azkenian modalidade bat asko sufritzen dena, batez ere eskutatik, jo behar dutzezu urrutitik eta edozein posturatan eta orduan bai eskutatik eta hainbeste sufritze horrek beste modalitateetan partio gehiago goten die. Askotan berbaiten dugu, pelotarixak, hankak, injarra, askartasuna, abiadura, baina, klaro, hemen importantiena dira, eskuak ondo eukitzia. Bai, hortik hasi bida, eskuak ez baduzu ondo eukitzen, ez oiaz inora, azkenean sartzen dutzezu beldurrakin pelotai eta holan jo ezkero ezin duzu ez veloziaiekin jo, ez anguloak bilatu, ez ezer. Orduan lehenengo euki eskuak ondo eta gero bestia. Zuk zeuk, modu berezin batian zaintzen dituzu eskuak? Bueno, saiatzen jokatzen pelotan balik eta gehien holan eskuak gogortzeko. Ez entrenamentu fuertea, baina bai bastian hiru aldiz edo behintzat pelota ikutzi eta gero bai ahonditu ikustotein eta bai izotzakin sartzen ditute urrotzetan eskuak eta berre pixkate eskuak geizten dien eta gero bai juten az desente masagistera maizta ondo eskuak euki behintzat beti hauze hobetzeko eta orduan horre lagundu ditzen duzte. Ez dakit, ze lezino eukidozu gogorrena edo minkorrena eskuan? Denbora, zenbatzutan eskutan mina dakotzunean, geldi egon beharra eukitzen da, ez? Jokatu barik. Bai, badaz min batzuk, segun ze zonatan euki edo segun ze min botadan, aldozuna disimulau, takuak pixkat moldatzen eta, baina gogorrena azkenean da ez dutuna usten jokatzen, ez? Zaiena, ez? Bai. Berdin da nun euki, ez bauztu beldurrak inta jotzen botzezu, azkenean ezin zare urten kantxara ala eta alan, eta hori izango nagoen. Urte mordoska bat, amateur mailan, galderien behar dutzu, badakit ez dela xamurra, baina profesional izateko aukera aztertu dozu, zeure burua ikusten dozu hor goixa jokatzen? Bueno, oin goian da zenekin, bai eukiot aukera jokatzeko, berai izazinen afizionaton eta ondo aurkitu naz. Baina profesionaletan nivel oso altua dago eta hemen afizionaton be bai. Eta aukera iristen bada, badakit oso zaila dagoela, torriko da, eta bestela hemen jarrituko dugu oinarte bezala. Ez dutzu loak entzen? Ez, ze bestela lo gutxengo nagoen, baina ni jutena egunero alik eta gehien disfrutatzen eta hobetzen, eta horrekin nahikoa dugu. Ze goixan leku gutxi dauz, ez? Enpresetan esan gura dut. Bai, leku gutxi dauz, eta zenak oso maila altuan ibiltzen die. Bai eukiot entrenatzeko aukera eta bereiekin, eta bai zelan ikusiko nintzen eta ikusteko, eta ondo aurkitu naz. Zarrerakoan aipatu duzu, oin pelotara 100%, baina bere garaixan futbola eta saskibaloia be bai. Aukeratzerako orduan, zergatik pelota? Bueno, niri txikitatik uste mintzau gehien jokatzia pelotan, bai nik uste dute txikia zarenean datuzela ondo beste kirolak itxia, azkenean beti mugimenduan egoteko eta kasu honetan jendeakin erlazionatzeko eta beste mundu batzuk ikusteko. Nik sigarren mailara arte futbolan ebilen nintzen, gero saskibaloian bai da nire bigarren kirolik gustokoena, baina betien egukin hauen argi bat aukeratzekotan pelota izango zen. Eta bitxia da, ez? Beste bixiak zian talde kirolak eta hau individuala, beti be horre dakarren danakin, ez? Bai, niko izango nagoen talde kirolak, baina gorraua dela banakago kirolak. Azkenean, batez ere txikitan, igual tokatze jatzu kanpora jutea, 40 minutuko bidaia zu bakarri gurasoekin eta igual galdu oso erraz eta buelta etxera eta azkenean ezin dut zu bota kulpa beste batei ez, eta baina bueno, horrek bai
bere onurak dauzka eta nik uste dut horrek aprobetxatzen jakin dutela. Arlo psikologikoa lantzen duzu? Ez, enaz momentuz ez dute landu, bai badakitela nire puntu fuertek eta ahulak zeintzu dian, eta saiatzen az ahul horrek ez ateratzen eta fuertiek indargune izaten. Ander, eskerrik asko, espero 2024a zugura dozun moduko izatia. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko.